bizkor, da harin, egin nahi dituztela gauzak, eta irakurri baino nahiago izaten dutela, galdetu, erantzuna bapatekoa dalako, eta horixena izaten dute gure ikaslek, erantzun bapatekoa, irakurri bizkor, bapatean, eta hori ezin da egin denbora eman behar zaio, danari, ikaskuntza prozesuari denbora eman behar zaio, eta gure gazteek ez dute denborarik hartzen. Nerabeen Garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Hezkuntza sistema, noragoaz? Ongi etorri Nerabeen Garrasira, gaur hezkuntza sistema. Gai mardula, ez digu denbora ematen guztia ikusteko, baina bai, zatitxo batzuk ikusteko eta konparatiba bat egiteko osasunarekin, Telmo. Bai, hezkuntza, digitalizazioa hezkuntzan eta osasuna, aldaera horrekin nolabaiteko hausnarketa bideratu nahiko nuke, eta ondorengo da, osasunean produktu bat merkatuan sartu aurretik, ez dugu soilik erakutsi behar, kontraesanak edo, kalteak ez da kartzela, baizik eta onurak ekarriko dituela, ezta? Inori ez zitzaigun etikoa irudituko, produktu bat merkatuan sartu eta gero, erabiltzaileek demostratu beharra ez, horrek nolabaiteko kalteak dakartzala. Hezkuntza sisteman digitalizazioarekin ikustet antzeko zerbait egin behar izan genuela, baino ez genuela egin. Alegia, errazegi, erosi genuela teknologia enpresa hauen diskurtso hori, eta barru-barruraino sartu zaigula gure ikasgeletan teknologia guzti hau. Eta ez gara orain xetasunetan sartuko, baino bai nahiko genuke, nolabait, enpresa teknologiko hauen bitartez, zabaldu diren mitoak edo publizitate desitxuratu hori nolabait apurtu alda neurrian, ez da Maitane? Bai, erabat. Bai, natibo digitalak, ez? Orain asko entzuten dan zerbait da, baina benetan natibo digitalak dira? Ez, gu bezala. Orain goz behintzat ez dago ikerketarik esaten duenik kontrakoa, eta gu bezala ikasten ari dira digitalki eta ez daude garatuagoak gu baino. Ez dago neurogarapen ezberdinik. Hori da. Eta bestetik, baita ere, beldur handi bat sortu digute esanaz, kompetentzia digitala lantzen ez badute, sistematik geratuko dira. Guazen, diskurtso hori pixkat zalantzan jartzea. Zergatik, hori izaten ari den pertsona, edo gaur egun, kompetentzia digitalean aditua den pertsona oro, eta gehiago esangoet, kompetentzia digital hori irakatsiko dion irakasleak 35 urte baino gehiago balin baditu, ez du ez lehen hezkuntzan ez bigarren hezkuntzan kompetentzia digitala landu. Eta gaur egun gizartean dago txertatu da. Erabat aditu izatera arte. Beraz, zergatik diot hau? Ez dugulako adibidez smartphone bat erabiltzeko Nokia bat erabili behar izan. Gaur egun oso intitibua dira, geroz eta gehiago inteligentzia artifizialarekin, eta ziurrenik LH5-6an ikasten dituzten teknologia guzti horiek lan mundura sartzerako orduan iraungi dira. Gaur egun ikasten dute Canva eta Genially ibiltzen, jakinda, ChatGPTek eta bestelako aplikazioek 3 minututan sekulako aurkezpenak egiten dituztela jakinda, ezta? Eta jakinda mendi bi urtetara zer aldatuko dan eta zer aterako dan, Orduan, horrekin esaten ari gara kompetentzia digitala landu behar ez denik, ez. Landu behar da, baina galdera da nola, ez? Eta pantailan erabilera ezinbestean ekartzen duen horrek, edo lanketa potolo bat, konputazionala egin behar den lehenago, pantailan erabilera eman baino, ezta? Bai, eta badago beste mito bat ere ez, arrakala digitala. Eta hemen egia da ez, sozioekonomikoki maila bajuagoa izan, erabilera handiagoa eta sutsuagoa da gaur egun mugikorra, sare sozialak eta gailu honek ekartzen dituen gauza guztiekin. Ze pasatzen da, ez? Telmo, ze oso hipotetikoa ematen du, baina alaxe da, geroz eta teknologia hauek sortu eta haue denen egileak dien seme alabekin zagertatzen da. Bai, 16 urte izan arte smartphoneik ez dutela, eta beraien eskolan, Ward of Peninsulan, zuzendaria da Pierre Lauren, bertan 14 urte izan arte ez dute pantailik ikutzen. Egiten dutena da, lanketa konputazional oso handi bat, pantailen volantean jarri aurretik. Eta, Maitanezuk, esan dezun bezala, hor ez da konfunditu behar ikasketa, kompetentzia digitalaren ikasketa, eta baliabide digitalen bitartez ikasketak ematea. Hor desberdintasun handi bat dago, eta hon berko luke, izan ere lehenengoa aintzat hartzen dugun zerbaiten bezala, bigarrengoak ez du horren besteko evidentzia akademikoa behintzat. Justu kontrakoa, neurri handi baten. Hala ere, hauek dira, jorratu nahi genituzken puntxuak, baina sakontasunean honetan murgiltzeko, baditugu bi gonbidatu. Dira, bi zuzendari, gure lurretako eskoletakoak, eta beraiekin uzten zaituztegu jarraian.
Elkarrizketa. Gu nerabeen garrasia podcasta, baino gaurkoan nerabeak ekarri beharrean, zuzendariak ekarri dugu, bi ikastetxetako zuzendari, Esti eta Xabi, ongi etorriak gurera, eta gaur pixka bat zuen esperientzia entzun nahi dugu. Bai, eskerrik asko, etortzeatik Ondarrutik eta Lazkautik, eta gaiako katze aldera, bai, aukera izan dut profesionalki, irakasle eta zuzendaritza talde askorekin elkartzeko, eta galdetzen diedanean, ea dinamikarik ikusi duten azkenengo hamarkada hontan azkundean, mankomunean lau bost bat ideia edo, hausnarketa plazaratu dira, besteak beste, atentzio gaitasunaren gabezi bat ikusi dutela ikasleengan, baitale hizkuntzaren pobretze bat, bai lexiko aldetik, baitare produzio aldetik, idazlanak egiterakoan, eta adierazpen askatasun gaitasun murritzagoa zentzu horretan, ez? Ez da gizuek horrelako dinamikarik edo ikusi duzuen azkenengo hamarkada hontan azkundean, eta pixkat zuen esperientzia hori jakineko genuke. Bueno, Esti gero bere esango digu, bilakera bat bai nabaritzen da. Pobretze bat, ez dakit zenbateraino esan, atal batzutan bai ikusten da, ez dakit, esfortzurako gogo gutxiago, irakurtzeko garaian testu luzeak irakurtzeko zailtasunak, bai, edo aspertzeak, edo zuzenean, zuke ariketa proposamen bat edo egiten diezunen, irakurri beharren zuzenean galdetzen dizute. Zer egin behar da? Barkatu, hor daukezu. Irakurri zazu eta aurrea ez da. Nik ez dakit zein izan daiteken arrazoia. Gu gaur hemen digitalizazioaren inguruan gaude, ez da? Zenbateraino digitalizazioak eduki dezaken hor zerikusia. Ez dakit. Nik esango nuke ikasleak aldatu dirala, irakasleok ere aldatuko ginen, gizartea ere aldatu da, familiak aldatu dira, familiek ikastolarekin duen harremana ere aldatu eginda, gauza asko aldatu dira, eta, digitalizazioak eragina izan dezake, seguro, baduela eraginen bat, baina nik uste badaudela hor beste gauza batzuk ere eragin... Aztertu beharrekoak, ez? Bai, handia izan dutenak. Kukurritza egiten dugu, ez, Telmo? Azkenen, hau dela putlearen piezetako bat, baina hau dela beste pieza batzuk ere, ez? Putlea orain horrela erakusten dutena, edo gure gazteak horrela egoteko adibidea diena. Bai, Esti, zuk... Guztiz bat nator, Xabierrek esaten duenarekin, irakasleak ere bagara, eta hizkuntzetakoa gain zuzen ere neu, eta ikusi dut, bai, bizkor, da, harin, egin nahi dituztela gauzak, eta irakurri baino nahiago izaten dutela, galdetu, erantzuna bapatekoa dalako, eta horixena izaten dute gure ikaslek, erantzun bapatekoa, irakurri bizkor, bapatean, eta hori ezin da egin denbora eman behar zaio, danari, ikaskuntza prozesuari denbora eman behar zaio, eta gure gazteek ez dute denborarik hartzen. Baina ez dakit, ezote den gaztetasunak daukan ezaugarri bat, eta ez garai honek dakarren bastakit beste ezaugarri bat, gaztetasunarena ere bada, gauzak bizkor egin nahi hori. Bai, horretik galdera zen pixat, azken hamarkada hontan, azkundan ikusi duzuen, baina, Xabi, zuk aipatu duzu digitalizazioaren inguruan hitz egitera etorri garela, eta neurri baten ere alaxe da. Egia, nire ikuspuntutik behintzat, orokorrean hausnartu beharreko kontu bat dela, bai, gizartean daramagun digitalizazioa izango litzateke oinarria, ez, hausnartu beharrekoa, baina hezkuntzara ekarrita, hezkuntzan daramagun digitalizazioa orokorrean, horren inguruan hausnartu beharko genuke, profesional bezala? Hausnartu beharko genuke gelan egiten dugun edozer gauza. Hau da, metodologia berri bat martxan jartzen dugunean ere, iruditzen zait, hausnartu beharko genukela benetan aurre ikusten genituen helburuak lortu ditugun edo ez. Bai? Digitalizazioarekin beste horren beste egin beharko litzateke, iruditzen zait. Lehen hau hemen hasi aurretik komentatzen gendun, ez da? Digitalizazioak gelako aniztasunari erantzuteko ekarri dizkigu, edo erantzunalizateko ekarri dizkigu inoiz euki ditugun tresnarik onenak, edo bintzat iriki digu izugarria banikoa, bai. Arrisku batzuk ere baditu. Orduan ikusi behar deguna da, digitalizazio hori, noraino eraman behar degun, edo nola erabili behar degun, edo arautu behar degun,
edo ze erabilpen eman behar diogun, ditugun tresnak egokiak diren edo ez, beste tresna batzuk egokiagoak izango ote lirateken edo ez, bai? Baino gelan egiten da edo zer gauza bezala. Nik uste dut, gure helburua dala, gure ikasleek garatu daitezen. Bai akademikoki, baina baita pertsona bezala ere. Beraz, garapen osoa bilatzen. Baliabide hau gure ikasletan sartu aurretik, jakin beharko genuke benetan baliorantzi bat ekartzen duen ala ez, eta bestetik, osasunan kalterik ekartzen duen edo ez, sartu aurretik hori nolabait egiaztatuta edo pixat hausnartuta egon beharko litzateke ez da. Bueno, baina egia da, sartu aurretik teoria batzuk eduki ditzakegula, gero benetan Praktikan. Ikusi behar dugu guk pentsatzen gendun hori betetzen dan, edo ez, zenbateraino betetzen dan, ala ez, bai. Horunka, zentzu hortan, bueno, gu biok ikastoletatik gatoz, ikastolen elkartea intzindari izan da, gai hauetan, niko horatzen dut, ni 2000 urtean izango zen gutxi gora bera ikastolen elkartean ikate proiektua martxan jarri zula, eta geroztik horri biligea, eta bueno, nik uste eta intzindari izan gehala digitalizazio kontu hauetan. Bere garaian ez da gogoratuko ezun ikasiz, nolabait gai ezberdinetan ariketa sistematizazio aplikazio bazan, orduan garai hartan ibili ginen notebookak hasten zian, garai hartan, ibili ginen nondik lortu zer, bueno, ez ikastola guztietan, ze horrere hasi ginena izan zen esperimentazioak egiten, hartu 10 ikastola, ikusi, zerbait martxan jarri, eta ustez, bueno, ondo funtzionatzen baldin mazun, saiatzen ginen gero edatzen gainontzeko ikastoletara, bai? Hori izan da pixka bat dinamika, eta ikasmaterialekin ere antzeko zerbait gertatu da. Euskal kurrikuluma garatu ondoren, Euskal kurrikulumean oinarritutako ikasmaterialak sortzen hasi izan ikastolan elkartea, hor eki izan zen, lehenengo produzioa, DBH-erako ikasmateriala, eta behin hori martxan jarrita gero, bueno, hasi izan hori digitalizatzen, bai? Eta ikusten horrek baze ekarpen euki zitzaken geletan. Bueno, egia da, martxan jartzen danen, aurre ikuspen batzuk ditugula, eta gero, benetan, ikusin behar da, aurre ikuspen horiek bete dian, ez dian, sortu dian arazoak zeintzuk izan dian, ez, aplikazioa ere modu ezberdinetan egin dugu ikastola ezberdinetan. Bai, hor adibidez xoi, ez diri txanda pasa baino lehen, zuenean, lehen hezkuntzan Chromebooken erabilera ematen da? Ematen da, baina oso puntuala. Noiz azte zarete pixat zarriago erabiltzen? A ber, guk lehen hezkuntzan dituguna da armairu batzuk partekatu egiten dianak. Eta erabiltzen dira, lanen bat egin behar denean, orduntxe gelara eramaten da, eta egin beharrekoa egiten da, bai? DBH-en, hasten gehaia arlo batzuk digitalen lantzen. Ez denak. Lehenengo mailan, hasiera hartan bi gaiekin hasi ginen. Naturzientziak eta gizartea. Geroztik, ekik garatu ditu ikasgai berri batzuk, digitalean soilik, musika eta teknologia, eta hoiek ere hor ditugu, baina gainontzekoak liburuekin jarraitzen dugu. Beraz, lehen hezkuntzan puntualki, eta DBH-ko lehenengo zikloan irakasgai bat bi hoien bitartez? Progresiboki egiten dugu, bilakaera bat egiten dugu. Eta DBH irun ja, ekik eskaintzen dizkigun gai guztiak egiten ditugu ja. Chromebookak etxera eramaten dira? DBH bat eta bi ez. Eskolan uzten dira, ez? Bai, puntualki, baldin eta norbaitek, ez baldin badu etxen ordenagailurik, gure funtzioa hori ere bada, ez? Ikasle guztiei aukera berdinak eman behar dizkiegu. Orduan, egoera bakoitza aztertzen da, baina printzipioz ordenagailuak ikastolaren nadia, eta ordenagailuak ikastolan gelditzen dira. Norbaitek zailtasunen bat baldin badauka, orduan familiarekin hitz egiten da, eta uzten zaio. Baldintza konkretu batzutan. Oso interesgarri, xei. Bai, esti, zure txanda. Lehen hezkuntzan, Xabi lazkaun egiten den bezala egiten dugu guk ere, oso puntualki erabiltzen dituzte, armairuak daude, eta ikasle bakoitzak hartzen du, behar duenean, ero irakasleak ala agintzen dienean. Bestalde, DBH-en guk denok, hasi lehengo mailatik eta 4. mailara, denok dena egiten dugu. Alegia, liburu digitalak erabiltzen ditugu denok. Ikastolen elkarteak aukera hau eman zuenean, gu
behar bada hausnarketa sakonik egin gabe onartu genuen, edo baietza eman genion aukera honi, eta hala egin genuen. Eta, urteak pasatu ala, 4-5 urte daramatzagu liburu digitalekin, egin dugu atzera buelta. Eta hausnarketa egin dugu ikasturte honetan izan da, ikasturte hau izan da hausnarketarako urtea. Eta, talde bat, guraso talde bat sortu da, akuilu lanak egin ditu, eta, emaitza positiboa izan da, erabaki batzuk hartu ditugulako. Eta dena ez da zuria, dena ez da beltza, eta, ulertzen dute, gurasoek ulertzen dute, gure ustea, gure planteamentua zein dan, eta guk ere ulertzen dugu gurasoena, eta noski konturetu gara denbora asko ematen dutela gure ikasleek ordenagailuekin. Eta orduan, ez daukagu inungo arazorik, pausu bat atzera mateko, eta benetan pentsatzeko zertarako, arriskurik baote daukan, ez daukan, zertzuk baliabide diren eraginkorrak, eta erronka hau partekatua da, hezkuntza komunitate osoak partekatu du honen inguruko hausnarketa hau, noski. Eta ze ondo ez, hori esatezu, orain ikusiko dugu nola, noraino, ez, eta guztiaren hausnarketa horren ondoren etorriko dana da ez, ze erabilera mota nahi dugu, hemen ez duk esatezuna hasieran, Xabizuk ere esan dezu, gaitzen gaitun zerbait da, gaitasuna mateko zerbait, baina gauza da ez, noraino, nola, eta progresio hori, ez nik uste askotan igual, batzutan egiten dugula zerbait berria daukagunen, bum, ez, sartu eta jazta, eta progresio horik ere ikusten digu, balio dun, ez dun balio, noraino ez, eta ze politxea, ze askotan, atzeraka pausoiek kostitzen zaigu esate askotan, da gu betu helduok, eta nik, ama bezala esatet, zemat aldiz atzeraka pauso, eta esate, oi, ama, niontan uste non baietz, eta igual modifikatu egin barra daukat, ez, eta begiratu nola egin. Zematetan atzera pausoat bi aurrera esan nahi duen, ez? Baina, hoi edozein modu. Edozein gaietan. Edozein kontutan. Hor, aipatzearen, digitalen lan egiten dien hainbat ikas arlotan ere, bestelako soportea ere behar dezu, matematikak esate baterako. Orduan, hori ere, ez, mantendu egin dugu, eta ikasgai guztitan behar da kuaderno bat. Eskuzidaztea. Eta gero, bitxikeria moduan, aipatu duelako estik, ez da, esan du, zenbat ordu pasatzen dituzten. Guk, aprobetxatuz apirilean hor praktikatako ikasletxo bat geneukala, egin nahi izan dugu, azterketa hori. Egia da, ez ditugula tresna egokiak hori neurtu alizateko, ez da? Baina gure sorpresarako, DBH-en bataz beste, gehienea ere 2 orduko erabilpena izan da egunean. 8 ordu biak arteko tarte horretan. 2 ordu. Batxilergoan igotzen zan hori 3 ordura arte. Baina DBH batetik 4 egin dugu azterketa hori, eta guk egia esan sorpresa positiboa eraman dugu. Uste gendun gehiago izango zala. Oso interesgarria datu hori, Xabi, plazaratzea. Zan ere, Estatu Batutako Pediatria Asoziazio Nazionala, Kanadakoak, Espainikoak baita ere, OMSek baita ere, langa jartzen du 2 ordu horietatik ez igarotzekoa. Pantaien kontsuma orokorra. Jakin da, eskolaz kanpo egiten duten kontsuma mugikorrarekin eta bestelako pantaiekin, ni uzete balio erantzi horretan nolabait, edo digitalizazioen lanketa horretan, limitea jartzerakoan aintzat hartzeko muga bat dela, ez? 2 ordu horietatik ez igarotzea. Eta zorionak ala balima dira datuak. Pixkat gai aldatuta, sartu nahiko genuke, hausnartu beharreko puntxu baten, azken puntxu baten, Maitane? Da zuek ez, zuzendari bezala ikastetxeetan, urteetan profesional bezala, ikusi dezue bilakera bat osasun mental eta emozionalean? Ikusi ez datuak bat ditugu geroz eta gehiago ez, eta ikusten dezue behar gehiago psikologaren figura, ezitzaiak, guk askotan esan dugu hori ez dala erantzun guztia ez, profesionalez jostea ez, erantzuna sistemikoak izan bardia, baina ikusten dezue behar hori eta igoera bat bertan zuen ikastetxeetan? Bai, ezitzaile gehiago behar ditugu.
Bai. Ni ez hitzai izan naizenetik oso ondo. Bai, Ia da. eta hor Xabik ondo daki, ez hitzaiak lortzeko, lan handia egin behar izaten dugu. Oso ez da erraza izaten, bidea ez da erraza, batere erraza, eta implikazio handia dakar gurasoena, hezitzaileek gainean egon behar dute, zerbait lortu nahi baldin bada, eta ikusten da, baina ez bakarrik gorengoko mailetan, ez bakarrik gorengoko mailetan, beko mailetan ere bai, hor baditugu, arreta goiztiarreko programa horretan sartzen gara, aurrezkuntza guztia sartzen da, eta hor ja detekzio goiztiarra egiten da. Lehen hezkuntzan ere, lehenengo eta bigarren mailetan, oraintxe atera berri dute horako proiektu pilotu bat, hezkuntzak atera du, eta hor ere arreta goiztiarraren jarraipen bat egiten da, eta hor ere detekzio goiztiarra egiten da. Eta beti dago ikasleren bat, detekzio goiztiar horri esker, laguntza eskaini diezaiokeguna. Eta gero nerabeen kasuan, nerabezaroak berak dakarren guzti horrekin, behar izan handia izaten dute, entzuteko beharra izaten dute, eta guk askotan irakaslea garen einean, behatzaileak gara, baina ez gara adituak horretan. Erabat. Eta adituak izan ez arren, eurekin bizigaren ez, 8 ordu, 6 ordu, entzun egiten diegu. Eta entzute hutsarekin ezin daitezke arazo asko konpondu. Saiatzen gara, borondaterik onanarekin, baina baliabideak beharko genituzke. Nik sarri pentsatzen dut, ikastola bakoitzean, psikologo bat egon beharko lukela. Bai. Eskerrik asko. Bai, labur, Xabi zu. Bueno, nik usteet inoiz baino lehenago detektatzen diala arazodun ikasleak, hori bat. Eta orduan, plazaratzen dira agian, orain arte plazaratzen ez ziren kasuak ere bai. Gugor somatu gendun kasuen igoera nabarmena pandemiatik bueltatu ginenean. Eta nik ikuskaritzarekin ere hitz egin behar izan nuen, ze kasu batzutan gainea, ansiedade egoera larriak ematen zian, eta kasuren baten, baimendu ere egin beharra izan gendun, etorri etzedin, momentu hortan ikastolara. Guk jarri dugu, aurten gure poltsikotik, baina psikologo bana jarri ditugu, LH-en eta DBH-en, hain zuzen ere, ikasleak hartu ahal izateko. Ikasturtea eman dugu, balorazioa oso positiboa izan da, baino ikusi eguna da jarri ditugun baliabideak ez dira nahikoa. Gehiago behar dela. Eta bitu, ze jarri dezuen, Xabi? Saia ikaraga, esan nahi dut bi, ez da bat, leku askotan ez dago baten figura. Denbora guztiz ez, baina ere, esan nahi dut, posibilidade hori egotea ja horrek bakarrik, imaginatu orduan, oraindik ere ikusten badezu behar gehiago dagoela, ez? Argi azaldu duzuela. Ez da, azken mezurik bota nahi duzuen, hezkuntza sistema hobetzeko aholkurik, gomendiorik, abiapunturik, zerbait? Bueno, nik uste dut azkenengo sasoi honetan ikaslea ardatz, ikaslea ardatz izate hori denon agotan dabilela, baina benetan ardatz izan behar du. Eta ez ahoan izan behar duen gauza bat. Ez, benetan izan behar du. Eta horrek dakarren guztiarekin. Aniztasuna ulertu behar dugu. Inklusioa bermatu behar da. Ratioak behar bada jeitsi egin behar dira. Horrek ikaslea ardatz izateko baliabideak behar ditugu. Eta ez ahoa bete hortzez hori esan, ez? Ezin dugu horretan bakarrik geratu. Baliabideak ipini behar ditugu, ikaslea benetan ardatz izan dadin. Praktikara pasada dila teoria guzti hori, ez? Zerbait gehiago? Bueno, nik esango dut gauza berdina, baino hitz ezberdinekin. Baliabideak bai behar ditugu garbi, baino behar dugu ere denon konpromesua. Nik uste dut profesionalen konpromesua, familien konpromesua, eta zentzu hortan, nik uste dut orokorrean bada hola, eta eskuti joan beharra daukagu gainea, elkarrekin, garbi dago, eta gizartearen konpromesua. Hau da, hezkuntza ez da, etxetik hasten da, ikastetxeak ikastolak hor gaude, gure seme-alaba, gure ikasleak ezitzeko, baina gizartea bea ere ezitzailea da. Erabat.
Nolako mezuekin amaitu dugu gaurko solasaldia. Mila esker benetan bikote etortzagatik, emandako argizpi guztia honegatik. Pildorak eman dauzten digute ia. Eta, elkarrekin berriz ere egoteko aukera dugun. Mila esker. Eta zoriona zuela nagatik. Vitamina dosiak. Ze interesgarriak gure solaskideek botatakoak, eta amaitza aldera hausnarketa txiki bat, ezta? Eta hor nik uste dut garrantzizkoa dela ondorengo gogo eta burutzea, eta hezkuntza sisteman osasunean baino zurrunago jokatu beharko genukela gai honekin. Izan ere ez dugu soilik bilatzen osasunean kalterik ez ematea, baizik eta balio erantzi bat ematea ikasketa prozesuari, ikasketa analogikoarekin alderatuta, ezta? Gauzak horrela, geroz eta eskola gehiagotan ondorengo dinamikak zabaltzen ari dira. Haur hezkuntzatik pantaiak desagertzea, izan ere pediatria literaturak argi eta garbi uzten du ez da hola erabiera osasuntsurik bertan, 0 eta 6 urte bitartetan. Bestetik, lehen hezkuntzan alboratzea albezain beste eta ikasketa analogikoa lehenestea, eta pantailan erabilera oso puntuala izatea eta oso justifikatua. Adibidez heziketa berezietan, dislexia kasuetan. Erabat. Bigarrengo hezkuntzara salto egindakoan, lehenengo zikloan, irakasgai tronkaletan, ikasketa analogikoa lehenestea, eta kompetentzia digitala irakasgai espezifikoen bitartez lantzea, lehen hezkuntzan hasi gaitezke ez, horretan eta hasi beharko ginateke, baino ez pantailaren erabileraren bitartez, baizik eta pantailez kanpo konputazional guzti hori, ezta? Eta DBH bat eta bian baita ere jakin behar dugu pantailaren aurren jarri aurretik zer dagoen pantailaren atzean. Eta DBH 3 eta 4, bai, bigarrengo ziklora salto egindakoan, ikusiko dugu zer nola egin dezakegun kompetentzia digital horren ikasketa transversala, ez? Beste irakasgaietan. Behin gaitasun horiek errotuta ditugunean, ez da? Eta Chromebootak aldan gehien ikastetxean bertan utzi eta momentu espezifiko batean etxera eramatea, baina bai bestela ikasgeletan gelditzea eta azkena mugikorra bera ikastetxetan sartu ahal ez izate, ez? Ez eramatea, ez dagolako evidentzirik ezertan laguntzen duna eta esango genduken ez osasuntxoak dien jokaera asko bultzatzen dituela. Beraz, labur bilduz, limite horietan murgildu aritu beharko ginateke, osasuna zainduz, alegia lehen hezkuntzan pantailen kontsumoa ordu batetik gora ez luke joan beharko, eta 12 urtetetik aurrera 2 ordutik ez ginateke igaro beharko. Hori osasun aldetik, eta bestetik hezkuntza aldetikan justifikatua izan beharko litzateke. Balio erantzi hori justifikatua egon beharko litzateke, eta hausnartu ez beharrezkoa den, zer nola, norentzat, eta guzti hau bestela gure kontra joka dezake. Eta guzti honekin, amaitzen dugu gaurko atala, espero dugu interesgarria izana, eta hurrengoan gehiago. Betiko legez, Maitane? Altxa burua. Eta altxa osasuna. Hurren arte. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta montaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimen ekoizpena.